Apa, gaixo? Aiba, ni Mikel, zu? Ni Gorka. Gorka urtaskotarako. Berdin, ze moduz? Ondo, ondo, hemen txasu herria bizitatzen da. Hemengo zara? Bai, hemengoa naiz, Bienakoa naiz. Bienakoa, joño. Gorka, esan diate, Bienan pertsona askok motea edo izango itia dazkazutela. Zu badakazu? Soba, bai. Soba? Aitan partez etortze da, bere ez aita Errioxakoa da, eta beren abizena dakat, bai. Aha, motia soba da? Bai, ni soba junior. Soba junior? Senior, ni junior, bai. Gorka soba junior. Bai. Bale, posten izagutzeaz. Berdin. Ze mauzu herrian, ondo? Oso ongi, bai, oain pixkat, kirol pixkat eitea. Oso ondo? Zeren, normalean palan asko joatzet, eta bai, hemen justo goian dakau frontoia. Ez dit ikusi horrenik. Pixkat jolastea. Primeran? Zu nirekin etorri? Bai, baina jokatu baino lehen? Home, beroketa pixkat egin berko deu, bai. Zaten, azkeneko aldi, frontoia joan itzala, tiroin baina hau derrepente hasten da, osa, bai. Venga, gozen. Iepa. Y tan de repente... Beroketa de repente hasi da, Ez doztu berotu? Ez, justu, es que hor egiten hasi naiz pixa berotzeko eta zu de repente ya... Es que hemen neko, osea, urduria gea hemengo kalekoak eta jotzen dira de repente... Zer kale da, Gorka? Hau da kale La Pila. Kale La Pila? Bueno, eta pila bada, kaso bateria bintzat. Bai. Eta gozen. Oida, ama, Gorka. Sasoian zaudezu baita, ere? Egipan dizkera. Honekin beroketa erra. Bai, beroketa. Oin pixkat, luzamendu batzuk, eta... Primera. Bueno, hau da... Eskerrik asko, Gorka. Bere herriko bigarren etxea. Nik uste, beroketa baino, ja kirola nik egin dudala, Bueno, zure herriko etxea esan diazu. Hoi da. Hau da herriko frontoi politxena. Bago beste bat, baina hau da bereziena. Da, pixa, garai batekoa eta gaur egungo etxetan integratuta bezala. Hori da. Hau aspaldizen lantegi bat, eta, baina hemen jokatu bizitza zuen. Errepidea mentxe ondon dago, ez da? Bai. Eta horrek ez dakit, igual... Hemen dena balio du. Dena balio du. Batez ere, agian hemen alboan ez, baina hemen atzian bai, zeren pilota normalean usatzen dezunean, ateratzen da atzera arte, eta jungera saltatu behar zen, eta gero berriz ere bueltatu. Ja, osaki kirol bikoitza egiten da. Hori da, bai. Pilota eta ginkana bat ere, bai, ez da? Beroketa egin dugu, eta nahi zonean, hemen azkate beharreko guztiak, hori dapendu hori, ze gaian ikusteet izter bizka botako dula, Bai, aldapa igotzen bota deu, Bai. Bueno, hemen txutziko deu, txukun. Eta baita ere, ekarri dizut, de todo, prekauzion, txaleko bat. Bazparea errepidatzen duzutea, Zer, batet, diputazio foralekua, akandola horrein eta txalekoekin. Ez da sobrazen la 15 cuando acaban. Ez da aktuazio, ni olekuan ez. Bueno. Amago. Osongi, hostia. Ai, karretera ez, baino. Jas. Norgaiagoka hementxe nahiko zaila dukagu. Ai, per Dios, errepidea. Gazera, Sebanoni, kietol! Edo alegin, arriskutxua, Bienako pilotalakua. Polita, baina... Ez galdu, ez tatzko. Venga, atzea, jarriko naiz, Miguel maiz bezala. Mako aguna, oso. Apai! Hau da, tentzillo. Hori ez, zaindu digute bintzat, Bai. Eman zu. Bai, niko nago jo. Hasta la carretera, venga. Nik erritako baina jata. Barkatu, Gorka. Nik uste dut agian musean hobeto ditzen zera. Bai, musean edo zeus errexago izazatik. Ez da, bat errexara errexan modalidade hau. Bueno, ez da baixi. Bipal eta alua egin ziok. Apai! Arriba carretera, me cago en Dios. Kontuz, Una redecilla tampoco vendría mal, pero... Nik uste ja, Bienako modalidade honekin nahikoa detela. Uste, ikusten zaitut lerre eginda, Nik uste dut agian, zertzen bagea eta hartzen dugu agian amaiketako rekuperante politxa. Bai? Bienako itura horiek gehiago gustatzen zaitu. Hombre, bai. Osea, pilotan gustatzen zaitu, baina jatea eta arduak edatea agian gehiago. Hombre, importantia. Bai. Iapa,
Hemen kirola bi aldiz egin dugu, hemen. Hori da, orduan Palakin, egingo dugu. eta gora zabela. Rekuperante bikoitza, lasai, zer gainekarri dut nik uste desente. Bai, Ardoa gustoko duzu, ez? Bai, gehiagik. Bale, eskikarri ditut, bidai bat egin nuen Georgiara, eta karri nuen hori da, ardo bat. Eta nahi bat zu zurekin irikikoet, frantziagoa. Ni pentsatzen nuen, barrita bat atzen zen duen, kaitek egitakoa eta adios. Hori Kilian Jorneten zat, profesionala, ja. Bueno, ekarri ez dut, baitare frantziako gazta bat. Gazta, bueno, Mermeladilla de higos. Mermeladilla de higos, informazioa. Hola, bai, kirola egitea badagola, probatu hau. Venga, goazen Georgiakoakin. Hori da, Moskatel. Moskatel, Georgiako Moskatel. Guregatik, Guregatik, Baina mendigan egingo du gehiago, Gora Viena eta gora Georgia, venga. Bueno, moztuko du orduan nazta pixkat. Haze taninu da. Iparraldeko gaztarea baitare, oso irati. Bueno, haze kategoria. La deliziakoa, queso de tetilla. Jo, tetilla. Hori da. Ikerri gustatzen zen tetilla. Behi baita. Hori da. Bueno, gorri guztetzen zaizu, hementxe nivela dakazula, eta jatiek gustatzen zaizu. Bai, nire lagun batek esatzeit, tengo más bizeko una puerta vieja. Hartu, bai, tetilla, josus. A ver, hemos dado mermelada y kategoria. Rekuperatu pixkat, Bai. Hau, Aquarius baino betoa. Bai, hoi da. Ez da kalkolik, da, ze. Matxa. Matxa bestik ez da. Azukre naturala. Georgiako matxa. Hola ondo, haze parajea eta hemen zipresan azpin, guztua, bost altzen. Irikiko dugu bestea. Venga.